Egunak eta gauak, udak ta neguak, etxipen ilunenak, zorion orduak, bizitzaren zauriak, helburu galduak, lastanik xamurrenak, bide erratuak, elkarren babesean, igarotak. Sentiko intza, goize koloreak, itxasoaren atxa, eta koloreak, urruneko iriak, urruneko beak, musika eder baten, azkenak ordeanak. Eragina igual handiena musikalki izan da. Nik uste dut, bueno, kultur mailan gehien jasan duen taldia izan delako, ba, musikara dedikatze geanok, bai musikari eta sobre todo pues, atzetik dauden eragile danak, diala teknikariak eta programatzaileak, osea, eta aretuak, ez? Ordu musikaldetik pila bat izan da eragina, guk diskoatea bergenun epoka baten, atzea gintzen eta jira dana bertan bera. Tain kontzertu oso sueltuak daude. Antzerkian, sorpresa izan genuen, ze adibidez guk ba, Matriuskakin suerte auki dugu eta asko multu izan dugu udaran, eta bueno, alde hortatikan gustoa gaude, ez genuen espero. Bildurtzen hau 2021ko rekorte horrek, ze hor bai ikustea programatzaileak ere oso gerauta daudela, programa da zioakin. Eta gero beste guztian, ba, egia esan ikusi da olako ez dakit izan den edo bildurratik dana geratzeko edo zer egon da ni suerteko egon naiz eta lana ez zait falta izan, inkluso esango nuke beste urte batzutan baino gehiago izan dela martxotik aurrea. Baina egia da hori, ba hori, 2021 zer da gertaukoana, pixkat hor, duda horrekin. Zestuko antzerkitaldiak, bueno, ekainan inal izan zuen antzerki hastia, eta urten ere kursu hasi deuz, eskola bezala gaude, bueno, diputazioan zate eskola geha, eta orduan, horren barruan nola gauden, ba, legiak utzi digu klaseak ematen. Segurtasun neurri danakin, eta antzerkia kolektibo izan da, ba, hola, bakarka, bueno, ba, gauza raro bat iten, ez? Alde una guk, baina behintzat bizi irauten. Bueno, ba, nire lana da pixka kontzertutan, antzerki obretan da argila jartzia, osea teknikari bezala egiten lana. Lehen egiten un montaje, argila montajia tal, guain azkenengo urtetan ja taldi egin daula egiten lana, eta zuzenen diseinua, pixka jira izangoana pentsau, eta gero momentuan kontzertuan egunean ejekutatzea da. Eta ba, pandemia hasi baino lehenu, Madriden eginan bizitzen itan pareja, eta nola kontzertua eta kultura jasan du nostik egin ba, lanik gabe gau ginen, orduan zestura dut edo esan ginen. Eta hori, ba, pixka bi urte tarritako lanan egan azte ukara guztitan, hiru jira segidan palmatzen ditun, da azkenean ba, gehatu geha bate gabe. Nik udara zoze itia lortuet, ez dakit, hogei bat kontzertu egitea lortu ditut, eta bueno, azkenean pixka tira deu. Baina, guen nik uste deuna da, ba, ez dakik gula dago noiz gueltakoan, eta guen goz, ba, pixka bizitzeko ba, beste lan ba bilau berri izan behar dut, o ez dakit, hori pixka. Bueno, ba, itxialia etorri zanean, ba, itxaropena antzataliak bere eguneroko jarduna ba, guztiz moztuzun. Ba, asteroko entseguak, helduan taldeanak eta gero umianak. Eta horrekin batea, ba, martxotikan udara bitarteko ekitaldi danak. Ba, ikasturte amaierakoa, auzotako festetakoa edo egoitzan ditugun emanalditxoak. Eta gero, ba, irailean alegintxo bat ingen duen, asteko berriro dantzan, eta entsegu txo batzuk ingen ditun, ba, herriko taldeak eta udalak elkarlanean osagoen duen kultur programazio udara behirako horren harira, ba, gure ekarpentsua nahi genduni, eta dantza emanalditxo bat iteko ba, ensaiatzen hasi ginen.
Baina, justu gure emanaldia iraileko hirugarren astian zan, eta hortxe, ba, justu zestuan positibo kasu desente izan zian, eta erabaki izan, ba, bertan bera guztia ekitaldi horiek, eta gure ekitaldiare bertan gera bera gauzan. Baina, bueno, bintzat, ensaiatzen hasi ginen, eta ba, hainbeste denbora dantzikin gabe, eta ba, ba, politia izan zan, ezta? Bueno, eta irailean ba, baitare ikasturte berria hasiera mate jogu, baina ikusita ba, herrian zen panorama, ba, ez genuen ikusi momentu egokia zanik, eta pixkatian itxoitia pentsago du. Eta gero ordia, ba, legiak oain momentuan, dantzatalian entxegoak dereka oititu. Hasiera batean, inungo legetan etzan aipatzen dantzataldiek nola jokatu berko luketen, batzuk hezkuntza izango alitzu zela sizien jokatzen, beste batzuk ariketa fisiko moduan, gu hori geldialdi hortan geunden, nola zerri utzi ez genekigula, baina, bueno, oain ja benetan badakigu ba, guztiz debekatzen justela, eta geldi gaude, baina, datorren hastian izen ematia martxan jarriko deu, ba, behintzat talderanak eta lotu, eta ba, lehiak albidetzei gu momentuan, ba, berriro gure jardunekin hasteko. Martxoko lehenengo konfinamentutik afektatu zigun guri zestuko bandan. Bueno, konfinamentu total hontan ba, ja ensaiatzia hilagagen ilon, hori ekaina arte, konfinamentua bukauzan arte. Eta, karo, denbora tarte hontan agila da baita, zenbat baindakidek bere txetik jardun gehala ba, gabetan, bueno, arratzalde partian jotzen. Eta, bueno, ekimen horire ba, nahiko politia izan dela, Zuimuzuko eta herri zentroko ba, zenbait bandakidek WhatsApp taldien genuen, eunero hasi gina partitura bialtzen, eta bueno, ala, ba, ensaiatzeko eskusakin, ba, herri jare pixkat alaitzen saiau ginen, eta konfinamentu tarte honetan, ba, pixkat hori izan zen bandan eginkizuna. Gero egila da, ja, ekainien ja ikuste genuen ja ensaiatzen hasteukiko genula, eta orduan partiturak online hasi ginen bialtzen, bakoitza bere txetik ensaiatzen, gero ja behin uste ziguneako, ba, ja partitura pixka dominauta ukitzeko, eta orduan lehenengo kontzertu eman genuna uztailean izan zen, bi egoitzetan, eta hortik aurrea hasi ginen preparatzen zestuko festetako kontzertua. Ze nahiz eta ez egon festak esan ziguen, ba, gonbita gota ziguen kontzertu horiteko, eta dultzan eruakin eta inal izan genuen, eta politxe izan zen, bere zila beti bezala, eta desberdina. Orduan gustoa indakuakin eta hasi ginen preparatzen Santa Cecilago kontzertua. Izoin dala gutxi izan dala eguna, baina karo, azkeneko restrikzioak ez digu eutzien saiatzen jarraitzea. Eta karo, horren aurretikan, zestuko hemen kontagioak ontzian iane, zea bandako bate positibo eman zuen, eta horrek eragintzun banda osua kontatu zuzena konsideratzea, zegu bandako lokalian egon ginen saiatzen. Orduan, karo, Santa Ceciliakoa preparau arretikan, dilema duki genuen, nola segien saiatzen, nola ez, porque, karo, kontatu zuzina izatiak eragin asko dazka, jendian gan. Orduan, erabaki genuen, bandan intentzioen saiatzen segitzia zala, kosta la kosta, orduan, gure alternatibetako bat izan zen, kiroldegi kanpuan saiatzen hastia, ba, bai, urrian, hotzakin, aiziakin, baina, bueno, hilabete zortxon ginen saiatzen, kontzertu hau preparatzeko, baina, izan bezala azkeneko restrizioa ja estibo utzien saiatzea eta kontzertua bertan bera geldiu zen. Orduan, guain momentuan gaude ensaiau gabe, legeak estigulako usten, baina espero deu, ba, bueno, urtarrila edo hor bueltan berriz legia baimentzia eta guain arteko jarrera horrekin ba, berriz hastia martxan zestuko banda eta urrengo kontzerturako, ba, behintzat da behar zoze ateatzia dakaun eta pixkanaka ba, berriz zestuko banda. Thank you.
zaitu.